Kaixo, Susana Rodríguez Couto naiz, Kerbazke ikerketa irakaslea, eta Donostiako zeiten egiten dut lan. Trabajo en la producción de enzimas. Entzimak ekoizten ditut ingurumen kutsatzaileen degradazioan erabiltzeko. Lanerako erabiltzen ditudan entzimak usteltze zuriko onddo batek sortzen ditu, eta hildako zuhaitzen egurrean hazten da. Usteltze zurikoa deitzen da, egurraren lignina degradatzen duenean orban zuriska batzuk uzten dituelako. Egurraren zelulosa agerian uzten duelako. Adibidez, ehungintzak sortzen dituen efluenteak garbitzeko erabil daiteke. Kutsatzaileak kendu ditzake edo gutxiago kutsatzen duen gairen batean bihurtu. Entzima erabat ekologikoa da. Katalisia egiteko oxigenoa besterik ez duelako behar, eta azpiproduktu bezala ura besterik ez duelako sortzen. Gaur egun ez da erabiltzen, naiz eta laborategi mailan oso emaitza onak lortu diren. Arrazoia da oso ekoizpen kostu handiak dituela eta ez dela kantitate handitan lortzen. Zuhaitz japoniar batean aurkitu zuten, 1800 eta pikuan, baina ez zitzaion kasu handirik egin. Eta duela urte batzuk bapatean entzima erabiltzeari ekin zioten. Jakin zutenean, oxigenoa besterik ez zuela erabiltzen, eta aurkitu zutenean erredox potentzial asko handiagoko sustantziak degrada zitzakeela pisu molekular txikiko konposatuak erantzizkero. Zientziak gustatzen zitzaizkidalako kimika ikasi nuen. Industria kimika espezialitatea. Kimikaren beste adar batzuk baino aplikagarriagoa zirudien, industrian lan egitera zuzendua zegoelako. Baina gauzak bestera batekoak izan ziren. Gaur egungoa bezain bestekoa ez, baina hura ere krisi garaia zen. Etzen erraza lan aurkitzea. Eta lan eskazia ikusita, berriro ere ikasteari ekitea erabaki nuen. Doktoretza egiten hasi nintzen, eta katigatuta geratu nintzen. Oso gustatu zitzaidan eta ikerketan aritza erabaki nuen. Nire ustez gizarteak pentsatzen du bai, guk egiten duguna garrantzitsua dela eta gizartearen ongizateari lagun diezaiokela. Baina estatuaren finantziazio handiagoa beharko litzateke. Beste herrialde batzuekin alderatuz gero, ez da ezer inbertitzen. Horren adibide argia Finlandia da. Krisi sakon bat pairatu zuen, eta ikerketa eta garapenean inbertitzen hasi zenean, krisia gainditzen hasi zen. Ikerketan gehiago inbertituz gero, teknologia berriak asmatuko lirateke, jakintza berria sortuko litzateke, eta luzera, lanpostu berriak sortuko lirateke. Etorkizunari begirako apustua izango litzateke. Oso saiatua izan behar da. Pazientzia handia eta lanerako gaitasun handia izan behar da. Egunean egoteari lanordu asko eskaini behar zaizkio. Lortutakoaz erabat ziur egoteko emaitzak askotan egiaztatu behar dira. Eta litekena da emaitza jakin bat lortzea erabaki eta lehenengo saiakeran ez erdiestea. Emaitzak lortu arte ekin eta ekin aritu behar izaten gara. Baina beste lanbide batzuk ere eskakizun handikoak dira, medikuena esaterako. Todo lo que va saliendo.
Lanaren alderik txarrena, finantziazioa lortzeko proposamenak idaztea da, eskean ibili behar izatea. Gainera horrek denbora asko eskatzen du. Hilabeteak eman ditzakezu proposamen bat idazten, azkenean finantziaziorik ez lortzeko. Eta ikerketaren beste alor batzuk lantzeari kendu diozu denbora hori. Atsegin dudan zerbaitetan lan egin ahal izatea da gehien gustatzen zaidana. Independentzia dut. Sortzailea da eta ordutegi malgua ere badut.